Hona hemen Fundación Onzeren Por Talento Digital Esenciales programa zure trebetasun digitalak hobe ditzazun. Zure proiektuak etorkizuneko tresnen laguntzarekin sustatu nahi? Has zaitez orain berriztatu eta babestu, jabetza intelektuala eta adimen artifiziala zure proiektuetarako menderatzea ikastaroarekin. Desgaitasunen bat duten pertsonei bideratutako ikastaro presentziala. 8 orduko trebakuntza honetan, zure edukiak erabiltzen eta babesten ikasiko duzu. Adimen artifiziala zure proiektuetan aplikatzeko tresna erabilgarriak ezagutuko dituzu eta aldi berean jabetza intelektualeko eskubideak kudeatu eta babesten irakatsiko dizugu. Ikasi eduki berriztatzaileak babesten eta sustatu zure ideiak adimen artifiziala modu etiko eta seguruan erabiliz. Hona hemen ikastaroaren edukiak. Eduki digitalaren jabetza intelektuala eta proiektuetan adimen artifiziala erabiltzea. Adimen artifizialaren potentziala ezagutzeak eta edukiak nola babes daitezkeen jakiteak aukera berriak ekarriko dizkizu. Ikasi mundu digitalean berriztatzen, babesten eta nabarmentzen. Presta zaitez ingurune digitala modu arduratsuan menderatzeko. Hobetu zure trebetasun digitalak ikastaro honi esker. Berriztatu eta babestu, jabetza intelektuala eta adimen artifiziala zure proiektuetarako menderatzea. Emantzazu izena. Deitu 9-1-3-2-7-6060 telefono zenbakira eta izan zaitez gizarte konektatu eta inklusiboagorako aldaketaren parte. Red.esek sustatutako Generación D ekimeneko jarduketa. Fundación Onzeren laguntzarekin. Honek finantzatua. Espainiako gobernua berreskuratze planaren Europar Batasunaren Next Generation funtsen bidez.